Kaixo, gaur Node-REDen MQTT protokoloa ikusi eta ikasiko dugu. Goazen ba. Lehenengo MQTT protokolaren arkitektura eta bere oinarrizko kontzeptuak aztertuko ditugu. MQTT, TCP/IP-an oinarrituta dagoen protokolo ez determinista da. IoT munduan gehien erabiltzen den protokoloa. Duen arkitekturagatik, Internet of Thingseko Twitterra ere deitzen zaio batzutan. Gogoratu, Twitter plataformarekin duen analogia bere arkitektura eta funtzionamendua ulertzerako garaian. Twitterren guk jendea jarraitzen dugu bere kanaleta suskribatzen gara eta zerbait publikatzen duten momentuan guri iristen zaigu. Ados, analogia hau oso garrantzitsua da MQTT ulertzerako momentuan. Oso protokolo azkarra da, arina, sinplea eta zentralizatua. MQTT sare baten arkitektura zentralizatuan, erdi-erdian, mezuak trukatzeko brokerra izango dugu. Eta inguruan, mezu horiek publikatu edo ikusten dituzten bezeroak. Kasu honetan, Twitter bera brokerra izango litzake eta bezeroak, bai publikatu edo bai suskribatzen direnak, MQTT bezeroak. Brokerra erdian izan da, edozein bezerok publish, zerbait publikatu dezake brokerrean, edo zerbaitetara suskribatu daiteke brokerrean. Arkitektura oso zentralizatua da eta erdi-erdian brokerra aurkitzen zaigu. Eta inguruan bezeroak, bai datuak publikatzen dituztenak eta baita datutara suskribatzen direnak ere. Brokerrak bezeroak alkarrekin konektatzen ditu. Eta mezuak bidaltzeaz arduratzen da. Beraz, ez da informazio iturri bat. Brokerrak ez du daturik sortzen. Mezu eta datu bideratzailea da soilik. Broker ezagunenak Mosquito eta HiveMQ dira. Guk Mosquito brokerra izango dugu instalatuta gure IOM 2040an. Eta aldiz praktiketan HiveMQ broker publikoa broker.hivemq.com alegia lainoan dagoen broker publikoa erabiliko dugu. Bezeroak, beraz, datua jaso eta bidaltzen dituzten gailu edo programa dira. Beraz, bezero batek, bezero bat izan daiteke mugikorreko aplikazio bat, PLC bat, SCADA bat, Windowseko aplikazio bat, Python programa bat, Arduino bat, Node-RED, OpenHub, edozein sensore, datuak publikatuko dituena, edo eta datuetara suskribatuko dena. Bezero interesgarrietan, HiveMQko web client edo bezero bat aurkeztuko dizuet aurrerago. Ezer instalatu beharrik gabe web nabigatzaile batean erabil daitekeen MQTT bezero bat izango da. Eta nola bidaltzen dira eta jasotzen dira datuak? MQTT publish edo MQTT
subscribe eginez. Beraz, daukagun arkitekturan bezeroak publish bat egiten du brokerrera, datua publikatzen du, eta beste bezero bat datu horretara subscribatzen da. Bai? Bezeroen artean ez dago inongo komunikaziorik. Brokerraz, aparte, brokeraren bitartez duten komunikazioaz aparte. MQTT sarera datu bat bidaltzeari, publish deitzen zaio, argitaratzea. Eta aldiz, brokerari mezu batean interesau dugula eta mezu horretara arpidetzeai, subscribe deitzen zaio. Eta zergatik esaten da Twitterren antza duela, Twitterrek holaxe funtzionatzen duelako, ez da? Nik demagun zarautzen arkamurkaren Twitterrera subscribatzen balima naiz, ni arkamurkak mezu bat edo datu bat bidaltzen duen bakoitzean, niri mezu hori iritsi egingo zait. Eta non argitaratu behar ditugu mezuak eta non sortu behar ditugu arpidetzak. Alegia, brokerrean non gordetzen dira datuak? Topiketan. Topikak helbide batzu dira. Karpetak, helbide postalak, postontziak, Twitterreko kontuak bezala. Eta bertan, mezuak argitaratuko ditugu. Eta arpidetzak sortuko ditugu. Kontzeptu abstraktu bat dira. Ez daude inon fizikoki. Identifikatzaile bat besterik ez dira. Topikan egitura hierarkikoa da. Hau da, maila desberdinetan sortu ditzakegu barra ikurra erabiliz. Eta Linuxeko edo Windowseko karpeten direktoriaren egituraren antza dute. Adibide bat, topikaren adibide bat. My home, barra, ground floor, barra, living ground, barra, temperature. Kasu honetan, temperature datu bat gordetzeko, topika, etxearen, beheko solairuaren, egongelaren, barruan dagoen, temperatura topika asmatu da. Eta horrela, topiken hierarkia desberdina osatuz, topikak gordetzeko kajoi edo armairu desberdinak egin ditzakegu brokerrean. Adibide industrialago batean, lantegia bat, solairua bat, makina bat eta temperatura. Ados, publish bat egiten dugunean beraz, publisha beti topik jakin batean egin behar dugu. Adibidez, hemengo topiko honetan. Eta hor publikatuko dugu gure datua. Arpidetza sortzerakoan ordia, topik bakar batean, edo topik gehiagotan ere egin dezakegu. Eta baita subtopiketan ere. Almohadilaz arpidetza egin eskero adibidez, brokerrean dauden topik guztietara arpidetza egingo du. Hala ere, normalki, arpidetza topik bakarrean egiten da. Topikean gordetzen ditugun datuei mezuak deituko diegu. Zenbakiak, stringak izan daitezke. Bai? Goazen gure gaurko adibidera. Node-REDeko dashboardean sorturiko etengailu baten bitartez, hurrengo topikean, etengailuaren egoera publikatuko du. Bai? Etengailu bat sortuko du Node-REDeko dashboardean, eta bere egoera HiveMQko brokerrean publikatuko dugu. Ze topiketan? Hemen daukazue topika. Behin, etengailuaren egoera publikatuko dugunean, dashboardean LED bat sortuko du. Eta ondoren, LEDaren egoera hemen lehen ikusi dugun topik honen
egoerari lotuko diogu subscribe bat eginez. Beraz, topik honetan etengailuaren egoera publikatu, eta ondoren topik honetara suskribatuko gara, bertan dagoen datua ikusi eta ledari bialtzeko. Azkenik, eta aukerakoa da, irakaslearen LED virtuala, irakasleak bere dashboardean sorturik duen LEDa, pizten saiatuko gara. Hortarako, bilatu zazu irakaslearen topika zein izango dan, bea suskribaturik dagoen topika, eta hor piztu edo idatzi edo itzali datuak erabiliz, bere LEDa piztu edo itzali ahalko duzu. Arkitektura dagokionean, zuen PC-tatik publishak egingo dituzue, hemen daukazue brokerra, eta hemen daukazue zein topiketara. Eta topik berdinera suskribatuko zarete. Etengailuaren egoera publikatuko duzue, eta suskribaketarekin LEDaren egoera eguneratuko duzue. Goazen ba. Hasieran, etengailu bat sortuko dugu dashboard batean. Mentxe daukagu etengailua. Klik, klik, klik. Etengailu horren egoera, momentu honetan off, publikatu egingo dugu. MQTT, auto. Vale, hemen aurretik eginda daukat. Eta nun publikatuko dugu? HiveMQ-ko brokerrean. Broker hau konfiguratu beharra daukazue, eta brokerranen helbidea, ondo gogoratu, broker-hivemq.com da. Eta bere portua 1883. Hau, hemen izango duzu. Update. Ok. Beraz, ze brokerretan publikatu argi utzi diogunean, brokerraren barruan ze topiketan publikatu behar dugun esan behar diogu. Ikasle bakoitzak, oteitza urrungo azpimelean bat robotika eta urrungo azpimelean zuen izena, azpiko barra, zuen abizena, azpiko barra, etengailua topikean publikatu behar duzu. Topik hori, hemen zuen ariketan daukazue. Hori argi duzuenean, publikatu egin beharko duzu. Deploy. Momentu honetan brokerra konektatuta dagoela esaten du, eta klik, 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 hemengo datu hauek, etengailuaren datuak brokerrean publikatuko dira. Goazen ba, gure beste bezero batekin brokerrean ze pasatzen ari den ikustera. MQTT web bezeroa. HiveMQ enpresak guretzat broker bat prest jartzeaz aparte, lainoan, oain erabiltzen ari garen brokerra, MQTT bezero bat ere eskaintzen digu. Doakoa da eta irekia. MQTT bezero hori markatu, hurrengo helbidean izango duzu. Kasu honetan, HiveMQ-ko bezero honekin edozein brokerretara konekta gaitezke. Bezero horren helbidea zuen txostenean daukazue. Ze brokerretara konektatu behar dugu? broker-hivemq.com. Portua 8.000 utziko dugu, WebSocketaren bitartez konektatzen delako hau, berezitasun bat, eta brokerrera konektatuko gara. Suertea daukagun. Konektatu daude. Momentu honetan,
Node-RED konektatuta dagoen broker berdinea konektatuta daude web baten bitartez. Ze topiketara suskribatuko gara, Node-REDetik kopiatu eta pegatu ezkero. Suskribatu gara topik horretara. Orain, etengailua itxali, piztu, itxali eta piztu egiten badut, Node-REDek hau edanak brokerren publikatuko ditu eta gu bezero bezala eta topik hortara konektatuta edo arpidetuta nola gauden, true, false datuak iritsiko zaizkigu. Gure publikazioa beraz ongi dabil. Orain, arpidetu gaitezen guk publikatu dugun topik berdinera. HFMQko brokerra eta ze topiketara publikatuko naiz, aurreko topik berdinera. Eta hemen, kasu honetan, debujean mezu hori ikusten bali madut, berriz ere, false, true, false eta true ikusi beharko nituzke. False, true, false eta true. Oso, orain, goazen LED bat piztu eta itzaltzera balio hoiekin. Gure LEDa touchbarren sartuko dugu, MQTT ariketa touchbarrean, eta false iriste zaionean gorria egongoa eta true iriste zaionean berdea. Dan, beraz, hemen false eta true nola da zen, deploy, etengailuarekin publikatu, suskribatu eta LEDa piztu beharko genuke. Beraz, ze arazo daukagun ikustea. Arazo batzutan ohikoak izaten dira, guazen da, debujean ze mezu joaten den ikustera. Ze mezu irteten den markatu ikustera. Nik piztu eta itzaldu egiten badet, hemen true kakotxa artean eta false kakotxa artean etorri zaizkit string moduan. Beraz, LEDera etortzen naiz, hemen false eta true datoz string moduan. Beraz, false denean gorria izan da dira eta true denean berdea, baina string moduan. Hitzak iriste zaizkitalako. Done eta deploy. Orain utzi ingo dut debuja, baina piztu, itzaldu, piztu. LEDak ikusten duzue etengailuaren sekuentzia jarraitzen duela. Eta ez zuzenean lotuta duelako, baizik etengailua publikatu egiten delako etengailuaren egoera. Topik honetan, topik horretara suskribatu eta topik horren egoera LEDari bidaltzen diogulako. Ados? Eskerrik asko.